Seguruenik asko dagoela eskutatzeko, ez? Ez bakarrik bere karguan egon diren kontuengatik, baizik eta bere bizitza pertsonalean ere bai, eta hori uste dut ukaezina dela, ezta? Bueno, ikusiko dugu noraino doan, eta ze eragin duen, la razonek gaur aipatzen duena, ez? Aprobetxatu nahi du gobernuak erregearen aforamendu hau beste jeisteko aforamenduko perua, zeren urtez urte guruntza duelako, baliteke, baina nik uste dut hemen garrantzitsuna dela erregearekin, kasu honetan zer gertatzen den, ez? Eta monarkia bera, beste itxura bat eman nahi diote, baina horrengo estali behar dute gauza asko oraindik, ez da? Eta beste alde batetik sortzen ari direnak ere, zer gertatzen den horiekin, ez? Bueno, asteburuan BBC-ek baita herriak hortizear izan ditzaken, edo dauzkan seme edo halako kontuk ere aizatu ditu, eta BBC-ek aipatu ditunean badirudila, ja, itzen litekela hontaz, ez da? Egi borobila dela, ez? Beretek esaten badin bado, akabo. Ez, nik uste, horre maten duen impresioa, zenbat daukan gizon honek eskutatzeko, ez? Zernolako presa daukan Alderdi Popularrak, alden harinen eta minutu bat igaro gabe, aforamendori gabe, garantizaten behar zaino, bermontu egin behar zailolako, ez? Nik uste, monarkia honekin azken egunotan gertatzen ari den dana bezala, ez? Arrapada bizian, dana erabateko garrentasunik gabe, oso ondo jakin gabe zer nola edo zergaitik, eta nik uste hemen ikuspuntu politiko batengatik kasi zalantza bakarra da Alderdi Sozialistak zer egingo duen, ez? Hor baditugu hautagai edo pre-hautagai hauek, bai Madina eta bai Sánchez esaten, ez aiela gehiegi gustatu gauzak nola egin diren eta ze abiadurarekin egiten diren, eta nik uste horrek bai izan dezakela bere puntutxo hori, ez? Jakitea, ea Rubalcabak zer esatu duen, hauek zer esatu duten, kongresuan zer boskatzen duten, jakiteko Alderdi Sozialista, keinure txoroen bat egingo duen, edo erregearen asuntoa, hau dana Rubalcabaren azken aberriari egiten dion zerbitzua dan, eta bi hauek aguantatu imarko duten, ez? Nei iruditzen zait hor, aipatu den gaietan, nabardura hori importantea dela. Hau da, erregeak immunidadea edo aforamendu edukitzea, nolabait bere estatu buru karguaren egondako urte guzti hauena, nik ez dut uste hori da nik beste herrialdetan egiten ez den zerbait. Estatu Batuetan presidentea babestua dago, presidente izan da gero, presidente egondako urteagatik, beste herrialdetan ere bai, bere ardura instituzionalagatik hor aforamendu bat badago. Beste gauza bat da, ja bere aktibidade pribatuetan. Eta nik hor uste dut aktibidade pribatuetan, erregea dala beste edozein irita bezala, eta aktibidade pribatuetan zerbait egiten badu, baitu izan behar da, beste edonor bezala. Eta nabardura hori nik bai planteatuko nukela, eta gainea oso ondo bereiztu. Daude kargo batzuak, kargoan dauden bitartean nolabait hartutako erabakiak bere karguen araberako erabaki horiek babespean egon behar direla, aforamentu sentidu horretan nire ustez logika dauke eta beste herrialdetan egiten den zerbait da. Ez da Juan Carlos egiten zaion mesede berezi bat, bakarri personalki, baizik beste estatuetan ere ematen dena. Orain, personalki egiten baldin baditu, hankasaltzak eta bere kabuz, hor konpon barienton, el que lo hace la paga, esan nahi dut. Hor, beste guztien moduan epaitu izan modako litzateke. Esuntoren da gainaz, badirudi, horrek pixkat morbillo ematizu, eta zenbat seme alaba izan ditzazken hortikan eskutatuta eta bar, baina nik uste, askozaz ere garrantzia handiagoa daukala, bere negozioak nola egin dituen, zein modutan egin izan diren urtetan zehar, komisioak jaso dituen edo ez dituen jaso, zergak ordaindu dituen edo ez dituen ordaindu, eta nik uste bat ere ez duela ordaindu garai hortan, hor badaude, zerrenda batzuk bere fortuna zenbatekoa izan daitekeen edo ezin daitekeen izan, bere garaian petrolioa krisia dela eta ez dela, hor asunto asko daude, eta akaso entretenitu ingo gea, Frantziako, Kataluniako sasi seme hauekin, baina benetan garrantzia daukaran etzako bintzatzen ikuspuntutik da, dirua nola egin duen, eta zer nolako negozioak eta nortzurekin eta nolakoak, eta horiek dira inzuzenen, ematen impresioa bintzat, Alderdi Popularrari eta koroari
propio gehien arduratzen dioten gauzak, ez? Eta ginera, hori horrela egin duela aprobetxatuz bera erregea zelako. Claro, zeren ez da egin du eta kitxo. Eta gero, politika mailan, bai, egia da, beste herrialde batzutan ere, bestua daudela, ez da, bere karguan, kaso egin dituen ez dakit, kanpo arazoetan, edo ez dakit zer horrelako kontuetan, eta ez da. Baina erregeak hemen barrura begira ere baditu gauza batzuk argitu gabe daudenak oraindik esate baterako, 23F, 23F eta hori, ez da. Eta hor, oraindik ez dakigu zehaz mehaz ze paper izan zuen, eta ez da. Eta nik uste dut horiek guztiak, ez bakarrik logikoak diren beste herrialde batzuekin alderatuta, edo bere bizitza pribatua, edo bere negoziak ez, bezek dana guztia hartu eta pelota bat egin eta iraganera pasatzen. Bueno, Otsailaren 23koa nik ezakite auzi bidez, edo bere memorietan ezagutzeko aukera izan beharko dugun, bestela altura batean. Duda hor da. Gauza ez da, azkar batean, Felipe eta Letizia lanean hasia direla, eta lehenengo ekitaldi ofiziala terrorismoaren biktimen elkarteekin. Ez dakit jarraitu duzuen nolabait lehen agertzapen hori, Espainiako komunikadeetan aitzera eta oihartzun guztiz eman izan dena, eta behar da intentzio guztiz ere bai. Beraz, intentzio hori nahi nuke zuek neurtzea. Hombre, nik uste dut arrazkiak berez esaten duela, ez? Norekin elkartzen zara lehentasuna non dagoen, ez da? Eta, biktimak oraindik herri honetan jokatzen duten paperra oso garrantzitsua da, ez? Eta nik uste dut alde horretatik errege berriak esaten duena da, bere lehentasunen artean hori dagoela eta ez diola inoiz ahaztuko, ez da? Ikusiko dugu gero, egoera politikoan nola aurrera doan neurrian, aberse hori nola bilakatzen den, ez da? Baina intentzio modura nik uste dut markatzen duela lehentasuna, eta hori oso garrantzitsua da. Atentzia ditzen zidan, Felipe VI-garrenak bere proklamazio hitzaldi horretan, hainbat gauza aipatu zituen, bai biktimak ere, entizutien ez gainera bere kabuz edo bere nahi ez aipatu zituenak berezik hitzaldi horretan, baina baita enpleguri gabe daudenak, krisia sufritzen ari direnak, duintasuna galdu dutenak, baina atentzia ditut, bat aukeratu behar, eta krisia baldin bada lehentasuna ekonomia gaiak, enplegua, aukeratu denain justu biktimen eta beraz terrorismoaren inguruko gai hau nolabait, ezta? Lehen ekitaldi bezala, lehen agertzapen bezala, ezakit horrak gian lehentasunen non jartzen diren, ezta? Bai, gain guztetu estatu mailan ere daukan garrantzia, azpimarratzekoa dela, ez? Esan biktimak daude gainaz, biktimen hainbat elkarte azken boladan zebiltzan erosoegi gobernuarekin, erregea propioarekin ere bai, hori izan dituzte beraien iskanbilatsuak, eta egituzun lehen gauza da biktimekin elkartu, nahi zaidala berez gaizki iruditzen, horrelako ekitaldi bat egitea, gertatzen dena da, beti gertatzen den bezala biktima batzuekin bakarrik elkartu zela, ez? Hor daude, guda zibileko biktimak, eta desagertutakoak, eta barrekoak, eta horiekin ez dago bater empatiarik eta bater elkartzerik. Ez gaizki iruditzen, ikuste oso neurtutako keinua dela, bere popularitatea alde neurrien igotzen hasteko, baina biktimei buruz ari garenean, batzuk falta zaizkizunean, egite duzun keinuan etzako keinu erdi, baino ez da. Hombre, nik uste dut hor alde batetik daude bi movimentu nahiko naturalak edo ohikoak direnak. Alde batetik politikan danei gustatzen zaie argazkik ateratzea beti txuroso. Eta beti nolabait, jende gehienak babestuko dituen argazkiak, ez? Nik uste dut biktimarena alde batetik simbolikokin nahi oso ondo iruditzen zait, bereiekin keinu bat edukitzea. Bigarren, ez dezagunaztu, gu hemen biktimak hitz egiten dugunean bakarriketako biktimata zaigeala oroar. Baina kontuan izan behar dugu 11M ere hor dagoela, bereziki egun haietan gogoratzen bazarete Felipe eta Letizia personalki egon ziren egun haietan oso konprometituta momentuetan zaurituekin eta abar. Eta orduan, biktimakin keinu hori edukitzea, lehenengo keinu edukitzea, da alde batetik, hemengo biktimak eta hemen daukagun pelikularekin,
era berean, 11Mkok, eta nik uste horrek ematen diola pauso bat aizkenen bere legitimidade soziala jorratzen, lantzen jumar da pizkanaka, eta iruditzen zait pauso bat ondo aukeratua bere ikuspuntutik. Eta nahi personalki, sozialki ere oso ondo iruditzen zait biktimai lehentasun ematea. Iruditzen bat zaizue, gaur, gure gonbidatua, Pello Urizar, Euskal Herritasunako ezkerri nagusia. Egunon. Zer moduz? Erki. Bueno, ia, hemen txarik, era. Entzun dut ezakit politikoi argazkian ondo ateratzea gustatzen zaiela edo. Bueno, tira, ezakit hemen argazki bat ikusi dut El Mundo Egunkarian, non eta agertzen zaren, Euskal Herria Bilduko hainbat kiderekin batera edo, norbait argazkiaren atzekaldean edo. Eta, titularra berez ala moduzkoa edo, ezakit atentzioa ditu eta ditu egunak batzuen ustekaben ematen ditu horrelakoak, eta ia nondik helduko diozun edo, la doble cara de Urizar, eta hortxe agertzen zara, justu ez da, zure alderdikide batzuen ondoan ez da, eta, hor bait, arpegia jarriz edo. Bai, konkretuki argazki hori egia da, ez da, aurpegi oso alaia daukat, ez da, baina, argazki agertzen dizutenean, ez dakizu zein ateako duten, eta konkretuki hori da. Eta horra harrapatzen zaituzte, ez da, la doble cara de Urizar, eta justu, eta gainera horri buruz hitziteko gogoa baneukan zurekin, Itziarudal auzo bihurtze prozesu horretan egon diren gora berekin, ez da, honek, titular honek dio beste zu nolait bitara jokatu duzula, ez da, horrengo hontan gogor jokatu duzula, da, Euskal Herritasunako Itziarko Debako zinegotziekin, bi zinegotziekin, eta aldiz, ez zenuela modu berean obeditu bere garaian arrasaten 1985. Bastakit, politikaren agenda horiek edo... Artikulu bat ateratzea, 1985ko kasu batena konkretuki, eta egi guztiak ez esatea ere, jendea azkenean estijua, dela ia 20 urte gertatu zena bilatzera hemeroteketan, ez da, baina, hor bertan agertzen da, ez da, bere horrek agertzen duen bezala, eta aurreko astean telebistan ikusi nuena, eta datu guztiak ez den agertzen da, eta logiko da ez agertzea, nolatan hor, bi botu ematen dira eakoak ziala, etzen horrela izan, eta bere gunean bertako arrasteko bai PP-ko eta PS-ko zinegotzi batzuek gure aldin zuten, ez eta bidetan hori etzegoelako onartzerik beraien alderdien aldetik, baina bai bertan, ezta? Eta gero hortik aurrea, badakigu azkenen edabideek gaitasuna dakatela gauza txiki batetik kriston mugimendua sortzeko, eta hori gertatu zen. 20 urte beranduago bateatzea, azkenean edabidek ere bere helburu ideologikoa, gero, aita ideologiko bat izatute batzutan, eta munduk ere badauka, ezta? Orduan, tokatzen da, nagoen tokian horrelakoak jasatea tokatzen da, eta gaurkoan jasan. Politika ezin bestean intentzioz beterik dago, noski? Intentziorik ez balego garra politikarik ere elitzakelako egongo, hori ere izan liteke ez da. Kontua da, badela, honezkero abian da Itziarko udal auzo erakundearen sorrera hori, Debako Euskal Herritasunako bizinegotziek botua desberdin eman zuten, batek alde eta besteak kontra. Ezakit alde horretatik horrek ondoriorik ekarriko duen, azterketarik, ondoriorik, eta ezakit baita disiplina konturik ere. Hona da, azken finean, guk argi daukaguna da, bai bizinegotziek ere, bakoitzak bere erabakia hartu ondoren eta botua desberdina izan zian, jakin bakigu presio handiak jasan zituztela, eta hor reprotxerik ez dago. Zentzu horretan, reprotxerik ez dago, eta ulertu behar dago baita, azkenen pertsona toki konkretu batean bizi dela, eta ondorio batzuk badazkala, eta orduan zentzu horretan reprotxe pertsonalik ez dago. Hortik aratago, argi dagoena da, pertsona hauek zerrenda konkretu batean aurkeztu ziela, eta zerrenda konkretu horretan aurkeztaren ondorioz, estatutu batzuk eta helburu batzuk berte behar dituzte nahi eta nahi ez. Eta guk argi daukaguna da, gai honekin konkretuki, ez soilik nazio batzordean eta aho batez, baizik eta nazio batzarrean ere argi ikusi zen Itziarko udal auzoaren gaiarekin Euskal Herritasunak naturalki eta bere historia osoan egin duen autua egin zuela. Hau da,
hamarkadak daramazkagu esaten, ez da, Trebiñoko biztanleek gaitasuna izan behar dutela bere etorkizuna erabakitzeko, eta ez gara ari, ea konzeptu politiko batea erabakitzeko eskubidea eta autodeterminazio eskubidea, baizik eta herritar batzuek beraien egunerokotasunean administratzeko gaitasuna izateko aukera, eta uste genuen hori jada errespetatu beharrekoa zela. Hortik aurrera, jakin badakite zinegotzi guztiek ze esparrutan ari dien jokatzen, eta esparruaren baitan guk jada nazio mailako organoek erabakitzu dutena aplikatu beharrik ez dugu. Hori, banandu izan duan bakoitzak, jakinik reprotxe pertsonalik ezin dela ez bat eta ez bestere egin, eta badakigu, jakin ere, presio handia jasan dituztela. Alde batzutatik azimarratu izan den bezala nolabait erabakitzeko eskubidearen barne kontradizioak lirateke? Azken batean hor indarrean talkan egon direnak? Gertatzen da hemen, sesgo politiko eman nahi zenean nolako gauza bateri, eta Gipuzkoan ere, Gipuzkoan, Arabanda Nafarroan konsejoak dianak, ez da, oso naturalki betidanik funtzionatu dutenak, horrek ez dute inungo arazorik sortu, eta Gipuzkoan Hernaniko kasuan ere inosun gertatu zenean ere, han etzen inungo arazorik sortu, eta uste genuen hemen ere etzegoela zertan arazorik sortu behar. Egia da, deban, 25 urte eramatzen talka batero arazo bat zegoela, itziarren segregazioaren gaiarekin, baina kasu honekin ez da horrelako ibilbiderik emateko aukerarik, eta zentzu horretan debaren edo hiriaren etorkizuneko biabilidadea ez zegoen zalantzan inundik ere ez, eta hortik aurrera, nik uste bertako itziartarrak eskatzen zutena da, administratiboki beraien etorkizuna kudeatzeko, administratiboki segituko dute deba barruan izaten, hori hobetzeko eta herritarrak beraien etorkizuna hobe kudeatzeko, nik uste hori oinarri hori bermatu behar dugula. Bestela, ez dugu ulertzen zertan ari gehan, herritarren etorkizuna hobetzeko espada. Erabakitzeko eskubidea eta, ezakit noiz baite aldarri prepolitikoa edo, ezakit oso ondo erabila egon ote den hori horrela esan da, hemen dezagun nolabait aurre politikoa edo oinarrizkoa, oinarrizkotzat aipatu izan dena, defendatu izan dena. Aurrekoan gizakatean ere antzinen. Han emandako mezua ondo ulertua izan alda orokorrean, behar adina ulertua izan alda orokorrean. Ez aurretik ja ulertzen zutenak, baizik haratago. Ez, egia da, nik usteet agian konparaketa egiteko, eta hori bereiek ere horrela aldarrikatu dute, antolatzaileek horrela aldarrikatu dute, beren eredua gai honetan Eskozia da. Eta Eskozia da, eta nik usteet dagoen desberdintasunin nabarmena da, bertan erabakitzeko eskubide hori prepolitikoa den eskubide hori niretzat nik adostasun guztia daukate horrekin, percepzio horrekin, bertan onartu egiten zaie. Osea, erabakitzeko eskubide hori izan badukate. Gero beste gauza da hori egikaritzean, gehiengoak zer nahi duen, eta hori ere errespetatzea. Han bertan, laboristak izan, toriak izan, ez dute ulertzen nolatan, Britainia Handiak, Londresek ukatu diezai duten eskubide hori. Osea, galdetzearena. Eta egia da, katean izan ginen pertsona askok helburu politiko bezala, baina urronoko pausua izango litzateke, estatu bat, independentzia izango litzatekela, baina ongo zian beste pertsona batzuk, beste helburu politiko bat izango zutela, agian federalismo esan ditekena, baina uste zuten aurreneko pausu bezala, prepolitikoa den eskubide bat, erabakitze eskubidea, hori izan behar duela Euskal Herriak, Euskal Herritarrek izan behar dutela. Nik uste, desberdintasuna badago, eta agian zailagoa izango da desberdintzea, ikusten denean, edabide batzuk ere erabilpen politiko egite dutela, eta zuzenean independentzia hasi joaztela, eta zuzenean batzuk etarekin jalotzen zutela. Orduan zentzu horretan, ziurazki gai hauek, landu beharrekoak eta hobea direzi beharrekoa dira. Eta nola landu hori, esan dizute alderdi batzuek, alderdi sozialistak, alderdi popularrak esaterako, edo UPyDek, nik esango nuke ez dutela milimetro bat mugitu beren irakurketa gizakatearekiko eta emandako mezuarekiko transversalizatzearen beharra zere hitz egin izan da gizakatearen inguruan eta gure esku dago ekimenaren inguruan.
nola egin behar da orduan hori? Nik argi daukana da... Kontuak badira, borondate kontu zaratago nola bultzatu hau? Erabakitze eskubidea ezin daiteke soilik esparru abertzaleak onartzen duen eskubide bat izan. Haratago joan behar da. Eta nik argi daukat, Euskal Herrian hori esparru abertzaletik haratago ere onartzen dela. Egia da, Alderdi Sozialistak eta UPyDek eta tinko jarraitze dutela beraien posizionamentu eskorrarekin, egia da pertsona konkretu batzuk irten diala, baina nik uste dut azkenean hor dagoela, lehen hitz egiten zenuten, abdikazioen inguruan zoek ze papera daukan, eta batzutan PSOE gertatzen zaiona da, erabaki behar dula, autu batein behar dula, estatua edo eta demokrazia. Eta referendumaren kontra planteatzen da hemen eren, estatu aukeratzen delako, estatu konpromiso batzuk dituelako hartuta, eta demokraziaren oinarriak, beste maila baterako horrek, PSOEren barruan ere bere arazoa sortzen ditu, mainak esan duelako, ez dagoelako ados nola egiten ari dian gauzak. Zentzu horretan uste dugu, gai honekin ere, hildo bera hartu duela Alderdi Sozialistak, ez dizut esango ezer Alderdi Popularra ditu, baina UPyD ere hor dago. Hala ere, badaude beste alderdi batzuk, beraien posizionamentu politikoa aldatu dutela, erabakitze eskubideen alde jarri dutela, eta ez dira esparru abertzalekoak, zentzu horretan, ikusi dugu, Britainia handian, Eskozian hori normala da, denek onartze dutelako eskubide hori baukatela, bere buru abertzale izan, ikusi, ez ikusi. Katalunian ere, erabakitzeko eskubidearen, da kasu honetan jada, prozesua asko zera aurretua dagoelako, independentziaren autua esparru abertzaletik haratago joan da, eta Euskal Herrian ere hori nik uste dut prozesu horrek aurrean dela. Bueno, estatua, abdikazioa, Madina eta Katalunia ipatu dizkatzu, denak harrapatzen dizkatzu. Hain zuzen ere, Madina ipatu dizkatzu, esatetelako, azkar bat ementzat zure irudipena, badirudi, nolait lehian aurretik doala, hori diote bentsat egunkariek, gero ikusiko dugu, ezta? Baina aurretik omen doala, edo, Madina ikusten duzunean, ezakite bera ezautzen duzun, irakurri diozun zer nahi luken, zer ekarriko luken, ze itxura hartzen dioz? Aldarrikatzen duena da, soek aldaketa bat behar duela, oinarrizko aldaketa bat. Xok itzara bili zuen, ez da? Bai, ez da. Nik uste dut momentu honetan, Alderdi Sozialistako idazkari nagusi paper horretara bidatzeko denok planteatu behar dute aldaketa behar dela, eta aldaketa radikal bat behar dela. Hortik aurrera ze gertatuko den, emateu, ez da, betianiko baroiek maina ez dutela nahi, eta agian beste esparru zabalago baten, prozesua anitzagoa bada eta irekiagoa bada, eta parte hartze, oinarrien parte hartzea plantatzen bada, mainak aukera gehiago esango zituela. Egia da, PSOEren etxe barruko gai bada, eta nik errespetu osoz, bereik erabakiko dute zen nahi dute. Nik errespetatzea bakarrik besterik ez tokatzen, hori, prozesu hori. Hortik aurrera, ez da, autopolitikoa izango da, eta hortik aurrera tokatuko zaigu erabakitzea. Alderdi politikotatik, alderdi politikotara behar den errespetu edo, baina PSOE momentet deitu dugun honetan edo, lehia ikusita, eta hor lau izen edo ikusten dira edo, eta, nahiago zenuken bat edo favoritorik ez dakazu, nahiago ez du neutrala izan. Ez nahi zertuko hor. Ez zai gustatzen gai horietan. Ez, gainera, eritzea izan dezaket, ez da, baina aposturik egitea ez zait gustatzen, eta zentzu horretan nahiago dut sartu zen, eta egoten dira analizia gustatzen zaien askok, ez da, Egurroko unekoaren zeida esaten dizutela, ez da, bola badaukaten, eta kontrako askotan gertatzen da, ni nahi izaten horrelakoa. Katalunia ipatu dazu, eta, Artur Masek alako dei atzo bertan esaten zion erregeri, nolabait bitartekaritza edo alako kontseilaritza edo itzal bat egiteko ahalmena izan baduela, eta hortik ere alako zerbait espero duela edo egin dezala eskatzen zion izendatu berria den Felipe Seigarrenari. Ez dakit alderratik nola ikusten duzu Kataluniako prozesuan momentua? Nik uste dut, Katalanek zerbait erakutsi baute da, ahalegindu diala prozesu guztia aldebitarikoa izaten. Ahalegindu diala, Espainiako marko juridikoak, legalak, legediak ematen dion bide aukera guztiak jorratzen, eta uste dut gainera, horrelako prozesu batek etorkizuna izan behar badu,
eta arazorik ahalik eta gutxienak izan daitezen, berriz ere eredua izan daiteke, adibidetako bat izan daiteke, Britainia Handia eta Eskoziaren artekoa momentu honetan ikusten ari geana, nun bien artean adostu dute, zein izango den, lehenik eta bien artean adostu dute, eskubide pakatela prozesu egiteko. Bien artean adostu dute prozesua nola egingo den, eta gero horren ondorioz, konsulta egin da gero, gizartearen gehiengo esaten duena onartu, eta hori ere eztabaidatu eta adostuko dutela. Uste dugu hori esan behar dela bidea, horrek etorkizuneko arazo asko ekiditen dituelako, baina zoritxarrez Espainian ez da hori gertatzen. Ez da gertatzen, ez Euskal Herriko kasuan, da ez da gertatzen ez Kataluniako kasuan. Baina nik uste dut Katalanak behin eta berriz alaindu diela, proposamenak kongresua eramanez, aldebikotasun eskaera hori eginez, eta eseskoa jaso dute. Orain argazki aldatu egin da. Beste komponente bat dago, erregea estatu buru dena ia ez da aurrekoa eta beste bat dago, eta berriz ere mahai gainean jartzen du. Hala ere nik uste dut horrek ez daukela ibilbiderik, ez daukela etorkizunik, eta erreak ere daukan bidea dauka, ez dauka ezin du nahi duena egin, eta gobernuak markatzen du, eta momentu honetan badago bide horretan paktua PP eta PSOEen artean, eta bidea egina dago. Orduan, erregeak ez aurrekoak eta honek ez dauka nietzat, ez dauka aukera handirik ezer egiteko, eta Kataluniak berriz ere jarriko du mahai gainean aukera hori, eskari hori jarriko du, baina zoritxarren nik uste dut, behintzat, leheneko zati hau, oraindik alde bakarreko bide bat izan barko da. Eta errege berriaz ari garela, ezakite bere hitzaldia entzuteko aukerarik izan ote zenuen, eta hitzaldi hori entzun da, zer da burura zetorkizuna? Nik uste dut azkenean, hemen nik nire burua ez daukate, ez da inundik ere monarkikotzat, nik uste dut estatu buru izateko, dakasun merito bakar.